espero dugu gustatzea. Kaixo, nik Adriana naiz eta gaur limoia eta globoaren esperimentua egingo dizuet. Bakarrik behar duzue limoi bat, labana bat eta globo bat. Lehenengo pasua da globo bat puztutzea. Eta orain, limoiako azal pixka bat moztuko dugu. Orain, globoaren azalarekin globoa lehertuko dut. Kaixo, nik Eluzka naiz eta gaur eslemikaren esperimentua egingo dizuet. Horretarako hau behar da. Kola transparentea, kola txuri pixka bat, 100 mililitro ur, 200 mililitro ur, bikarbonato sodikoa, edalontzi bat eta subrayadoreko tinta bat. Lehenengo, kola txuri eta goiara bat. Lehenengo, kola transparente guztia bota behar da. Gero, 100 mililitro ur bota behar dira. Eta ere, subrayadoreko tinta. Ondoren, nahastu. Orain, edalontzian bota behar dira 200 mililitro ur. Eta ere, bikarbonatoko erdi goilarakada bat. Horrela ondo dago. Eta orain, nahastu behar da. Edalontzian egin duzuten nahasketa poliki-poliki joan botatzen ontzira eta nahasten joan. Orain, potolago ateratzeko kola txuri pixka bat botako dugu. Eta berriro nahastuko dugu. Ikusten bat duzute bezala, slime likido ateratzen da. Hau izan da nire esperimentua. Kaixo, ni Gora naiz eta gaur ura eta ardoaren esperimentua egingo dut. Bakarrik behar dena, karta bat, ardo gorria, bi erantzi eta ura. Orain, ardoa jarriko dugu erantzi batean. Eta gero ura beste erantzi batean. Orain, karta jarriko dugu erantzi gainean eta jarriko dugu ardoaren gainean.
Ardua joaten da gora eta ura bera. Karta kentzen badegu ura joaten da bera eta ardua gora. Kaixo, ni Dara naiz eta kandela eta suaren eksperimentua egingo dugu. Behar dena da, etxero bat, kandela bat, ura, edalontzi bat eta plater bat. Lehenengo kandela erdian jarri behar da, plateraren erdian jarri behar da. Gero, ur pixka bat bota behar da. Eta orain sua piztu behar da, eta sua pizteko handerina lagunduko dit. Eta sua piztu ondoren, edalontzia suaren kandelaren gainean jarri behar da azkar. Eta orain sua oxigeno horiek geratuko da eta ura ebakzioa egingo du. Eta orain edalontzia altzatzeko bolondrez bat behar dut. Zu. Orain poliki altza edalontzia eta ikusiko duzu nola tiratzen du. Tiratu du.